zabaltzeko eskaintza eta espazio ezberdinak izango ditugu. Drag showa, gazte bazkaria, bertso saioa, korrotx, gazte sortzaileen azoka. Bonoak jada eskuragarri daude bibe.eusen eta hurrengo egunetan salmenta puntu fisiko ezberdinetan jarriko ditugu. Ongi etorri arratsaldeko buletinera, gardentasuna eta ekimena. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu Josu Erkoreka kaleekin handia egin du gaur bideia horiek helarazteko Tolosako inauterietan gertatutako ertzaintzaren oldarraldi batean begi bat larri zauritu zioten gaztearen auziari loturik. Ni nire haserrea, ja, behin-behingoz, amaitzea historia honekin, eta nahikoa dela, ja. Eta hauek diala, ertzantzak erabiltzen ditun proiektzioak, eta horiek dia Tolosan erabilitako proiektzioak. Eta hori da, horietako bat, nire semeai begian joziona. Bada garaia aldatzeko gauzak, eta asko gainea. Garaia da, aski dela, nahikoa dela esateko. Nazkatuta gaude. Ez dute eskubiderik erabiltzen dituzten metodoekin guztion bizitzak arriskuan jartzeko. Eskatzen duguna ondorengoa da. Lehenbailen azalpen publiko argiak ematea. Kargaren agindua emateko ardura nork izan zuen argitu eta neurriak hartzea. Honek ezin du berriz gertatu. Esan behar da, barne ikerketari dagokionez, barne ikerketa bat prozesu garantista bat da. Barne ikerketa batean zehaztuko dira portaerak zeintzuk izan diren, eta batzuen eta besteen portaerak bilduko dira egon daitezken froga guztiak, eskuratu daitezken froga guztiak, irudiak, lekukoak eta bar. Nafarroan arrazakeria kasu bat salatu dute LAB sindikatuak eta SOS arrazakeriak. SOS arrazakeria erakundeak eta LAB sindikatuak prentsaurreko bat deitu dute lan testu inguruko diskriminazio islamofobo kasu bat ikuskarazteko eta salatzeko. Enpresa ez ezik, erakunde publikoa ere seinalatu nahi izan dute. Ikuskatzailearen kasuan, enpresak emandako aitzakia ontzat emanez eta ikerketa bidea itxiz. Arantxa Ordoinez, LAB sindikatutik kasua ezagutaratzi nahi izan du. Adibide bat besterik ez da, Aljeriatik Nafarroara lanera etorritako emakume langile honek, lehenik miserikordia adinekoen egoitzan eta ondoren Morean, jihaf eragiltzeagatik presioak, mehatxuak eta kaleratzea sufritu behar izan ditu. LAB sindikatuak irmoki errefusatzen ditu lan egiteko eskubidearen aurka hartutako jarrera eta erabaki hauek. Langilea SOS arrazismo erakundearekin eta LAB sindikatuarekin harremanetan jarri zen eta kexa jarri zuten lan ikuskaritzan. Lan ikuskaritzak erantzun lotsagarria izan zuen. Esperientziak erakutsi du arrazismo kasu baten salaketak gertaera beragatik salatu ez diren beste asko esiotzen dituela. Horregatik, erakundea kezkaturik agertu da oraindik ere diskriminazio islamofoboa gertatzea lan sektorean eta beste esparru batzuetan. Eta are larriagoa ikusten du atzera egin duela gaur hizpide dugun diskriminazio ekintzen aitorpenean eta erreparazioan. Erakundetik laneko ikuskatzaileari eskatzen diote emandako ebazpena ezeztatzeko eta espedientearekin jarraitzeko. Halaber, berariazko protokoloak esartzea, gertatutakoa ikertzea eta konpontzea. Erakunde publikoei eta enpresa publiko zein pribatuei diskriminazio arrazistako egoerak antzeman, prebenitu eta konpontzeko neurriak eta protokoloak ezartzea exigitzen die. Ez dute onartu behar, enpresek modu askean diskriminatu ahal izatea. Torturaren aurkako eguna izan zen atzokoa eta egunarekin bat eginik aurkeztu dute Euskal Herriko torturatuen talde sustatzailea. Torturatuek aitortzarako bidea elkarrekin egiteko asmoz.
aitortzan pausu gehiago emateko garaia dela. Gure ustez, gertatutakoaren kontakizun osoa plazaratzeko unea heldu da. Guk bizitakoa, guri eragin digutena, aitortzekoa eta erreparatzeko unea heldu da. Salaketak kartzela eredua salatu du Zabaiako azken heriotzaren ondoren. Salaketa beste behin bildu da espetxeen egoera salatzeko. Espetxeen eskumenak Eusko Jaurlaritzaren eskutik doazenetik 4 izan dira hildako presoak. Horietatik 3 Zabaiako zentroan gertatu dira, eta bat Martutenen. Honela adierazi dute beraien kezka presoen hildako kopuruaren aurrean. Han muerto en una institución que se supone que está para protegerlas. Porque una persona presa está detenida, pero goza absolutamente de todos sus derechos. Salaketa urteak darama espetxeetako ekintza desegokiak salatzen. Oraingo honetan, Gasteizen egin dute bilketa, Eusko Jaurlaritzari eskaera eginez. Beharrezkoa ikusten dute Eusko Jaurlaritzak familiei informazioa bideratzea gardentasun guztiarekin. Baita dituen erantzunkizunak onartzea, eta neurria jartzea egoera honi amaiera emateko. Espetxean jasotzen duten atentzio txarra eta empatia eta errespetu gabeko jarrerak salatu dituzte. Honen aurrean, neurriak hartu beharko zirela aipatu dute, gertuko arreta eskainiz presoen familiei. Elkarteak errepresio eta indarkeria gabeko espetxeen eskakizuna egin du. Orain Gipuzkoarantz egingo dugu, Udane Arbeo lankidearekin bat egiteko. Bada datorren korrika izpide dugula, Roherri Lelopean egingo da 23. edizioa. Ildo horretan, eskoletarako eta euskaltegietarako unitate didaktikoak sortu dituzte. Konta eguzu, Udane? Hilabete besterik ez da gelditzen korrikarako, emozioak pilpilan daude, baina bitartean bada zer eginik. AEKak ikastegitarako eta euskaltegitarako unitate didaktikoa sortu dituzte, material hori korrikaren ekimena ikasleen artean ezagutarazteko sortu da, eta maila guztietarako eta mota guztietan aritzeko sortu dituzte. Aurrez aurreko moduan erabiltzeko, bai online eta autoikaskuntzarako. Horiek denak esan bezala ikastetxeetan eta euskaltegietan erabiliko dituzte, esate baterako hemen atzean dugun Ordiziako Goiztiri euskaltegiko ikasleek erabiliko dute, baina oro har korrikaz gehiago jakin nahi duen edonork erabil dezake material hau, eta horretarako material guztia korrikaren webgunean topatu dezakezu. Entzun dezagun jarraian Amaia López de Luzuriaga unitate didaktikoen arduraduna, eta jarraian ikus dezagun korrikaren ibilbidea. Zer topatuko dugu bertan? 3 kontu. Batetik, hemen ditugu, albiste laburrak, hau abenduan argitaratu genuen, eta korrika badatorrela iragartzeko unitatetxoa da. Korrika kanta aitzakiatzat hartuta. Bestetik badugu korrika ibilbidearen jolasa, hau urtero ateratzen dugu, baino aurten hainbat berrikuntza dakartza. Eta azkenik korrikaren unitate nagusia, Roherri. 23! Martxoaren 14-tik 24 Euskal Herri guztia zeharkatuko du 23. korrikak. Maule izango da korrikak harrapatuko duen lehen hiriburua, Baiona berriz azkena. Duela aste batzuk iragarri zutenez 23. korrikak Irun eta Baiona lotuko ditu. Hala Roherri leloari helduta euskaltzalek jantziko dira Euskal Herriko kaleak neguko azken eta udaberriko aurreneko egunetan. Euskararen aldeko ekimenak martxoaren 14an emango ditu lehenengo urratsak Irunen. Gipuzkoan Hondarribitik pasako da eta Lapurgin Barrena murgilduko da ondoren, Hendaian, Doniban, Eloizunen eta Senperen kasurako. Martxoaren 15ean Nafarroara egingo du salto korrikak, Zuberoara gero, Maule izango da korrikak pasako duen lehen hiriburua. Eta handik beste behin Nafarroa berera salto egingo du Donibane Garazitik igaroz. Baina eguerditik egun amaitzeraino Nafarroan Barrena ibiliko da, Baztan inguruan. Hurrengo egunean Jaurrieta izango du abiapuntu, Ezkarozetik zango zara jaitsi eta eguerdian Iruñera iritsiko da, ordu batak aldera. Ondoren Nafarroan jarraituko du.
Martxoaren 17an Nafarroatik barrena joango da korrika, Artaxoa, Tafaia, Tutera eta Lodosa zeharkatuz. Astelenean berriz Lizarra eta Antzinatzean utzita Arabarantz joko du lasterketak, eguna Gasteizen amaituz. Kanpezu, Guardia, Trebiñu, Argantzun, Lizarra, Murgi eta Zarate zeharkatuko ditu besteak beste. 6. egunean tipitapa Dulantzi eta Aguraindik Nafarroara helduko da beste behin korrika. Ondoren Altsasun, Etxarriaran atzen Irurtzunen, Lekunberrin, Leitzen eta Goizuetan ibilikoa besteak beste, eguna Gipuzkoan amaitu arte. Eta martxoaren 20an Gipuzkoako eta Bizkaiko kostaldeak ukituko ditu lasterketak. Oriotik abiatuta barnealdean sartuko da. Zestoa, Azpeiti eta Bergaratik pasa eta gero Elgoibarrere jo eta handik Ondarruruntz egingo du, Bizkaian barneratuz. Kostaldean barrena Gernikan amaituko da eguna. 8. egunean Bizkaiko kostaldean jarraituko du euskararen aldeko lasterketak eta jarraian Bilbo sartuko da. Gaualdera arte hirian eta inguruan egingo dute korrika. Hurrengo eguna ere martxoak 22 Bizkaian emango du korrikak, naiz eta une batez Araban sartuko den, Artziniega eta Jaraldea bisitatzeko eta Otxandio izango da Bizkaiko azken herria. Azken aurreko egunean asteburua helduta iparralderat joko du beste behin, Goierritik igarota, azkenik Donostiara heltzeko arratsaldeko 7 aldera. Eta azken egunean Gipuzkoatik Lapurdirako bidean izango dira, Nafarroara zertxoei sartuta. Igandeko gau eta goizean zeharkatuta Baionara iritsiko da azkenik, eguerdian 12 aldera, eta ordu 1 aldera egingo dute amaierako ekitaldia. Eta 11 telebistak ere korrikaz gabiltzala beste urte batez hitzarmena sinatu du korrikarekin. Ikusi. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera, gira eta mira, kukukulu musu, kokokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokokoriko, algara batean edo aforiko, arro herri korrika. Gaiz aldatuz, baina euskalgintza gaiekin jarraituz, Monzon Ganuza saria dugu albiste. Bergarako udalak iragarri du aurtengo saritua Jose Mari Esparza idazle eta editorea izango dela. Noiz izango da Euskal Utopikoi sari banaketa? Monzon Ganuza sarien 4. edizioan Jose Mari Esparza idazle eta editorea jasoko du Olasodorrea Fundazioaren eta Bergarako udalaren eskutik Euskal Utopikoa komentzea eta saritza du helburu sari honek, eta martxoaren 7an egingo da ekitaldi publikoa Bergarako seminarizioan bertan jasoko du Esparzak saria. Bergarako alkatearen iritziz, belaunaldi berriok ez dugu ahaztu behar Jose Mari Esparzak eta besteek Euskal Herriaren egindako lana, eta haren lanek euskal gizartea, hizkuntza eta kultura ikuspegi berri batetik argitzen dute, eta gure ardura da lekuko hori jasotzea. Halaxe adierazi du Gorka Artola Bergarako alkatea. Kasu honetan ere Esparzak bat egiten du Monzon Ganuza sarituak aukeratzeko erabili ohi diren printzipioekin eta euskal kulturgintzari bizi osoko ekarpena egin izana aitortu nahi diote Esparzari. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten herritarrak komentza du helburu Monzon Ganuza sariak, Telesforo Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak egin zuten bezalaxe. Utopikoa egiten dioten munduari aurrera arazi. Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Eta Gipuzkoako hirira salto eginda Donostian autobus geltokietan erretzea debekatuko dute. Konta iguzu udane xetasun gehiago.
Donostiako udalak markesinetan edota autobus geltokietan, hiriko autobus geltokietan erretzea debekatuko du. Eneko Goia Donostiako alkateak esan du, araudi hau betetzeko tramitazioa egin behar dela eta 6 hilabete edo beharko dituela, baina beharrezkotzat ikusi du, izan ere geltoki hauetan jende ugari biltzen da eta erretzailei edota erretzaile ez direnei enbarazu egiten dieke horrek eta beraz araudia beharrezkotzat ikusi du. Hiribarruko autobus geltokietan erretza debekatuko du Donostiak. Hiriko autobusen ordenantza aldatuz Donostiako udalak markesinetan eta geltokietan erretza debekatuko du, edozein erabiltzailerengandik 2 metroko erradioan. Eneko Goia alkateak adierazi duenez debeku horrek udala behartzen du Debus udal sozietateak ematen duen garraio publikoaren zerbitzua arautzen duen udal ordenantza aldatzera. Horrek ordenantza baten aldaketa eskatzen badin badu, epea gutxienekoa horretarako 6 hilabetekoa izaten da. Tramitazio guztia egina izateko. Goia ados agertu da neurriarekin, izan ere autobusen geralekuetan jende dezente pilatzen da, eta ulergarria da erretzaile ez direnei eta bai direnei enbarazu egitea. Nik uste ez da egokia, hain zuzen ere geltoki batean jendea urren ez urren hilara egiten egoten dadako eta aldamenean dagoenari modestatu dakioke ez. Uste dut zentzuzkoa dela horrelako debeku bat ezartzea. Neurri hori bera hartu da beste leku batzuetan ere, hala nola Katalunian, izan ere 2022an establezimenduetako terrazetan, autobus markesinetan eta eskoletako edo osasun zentroetako sarreretan erretza debekatu zen. Ipar Euskal Herrian ere pertsona erretzailerik gabeko belaunaldi bat lortzea helburu, Hondartza eskola eremu eta basoetan erretza debekatuta dago. Era berean urtero euro bateko prezio igoera izango du tabako pakete bakoitzak. Tabakoarekiko mendekotasuna eta kontsumo orokorra murriztu nahi du Frantziako gobernuak. Donostiatik Gasteizera goaz, ezagutu dezagun Araba Konektatu ekimena. Otsaiaren 12tik 16ra Gasteiz, Bilbo, Donosti eta Iruñako dendetan teknologia berrien zerbitzu eskainiko dute gasteiztar ikasleek. Adinekoak dituzten zalantza guztiak argitzeko aukera izango dute. Horretarako beharrezkoa da hitzordua hartzea telefonoz edo bere webgunean. Ekimen honen bidez, mugikorrarekin edo internetekin lotutako zalantzak argituko dituztela adierazi digu ikasle batek. Batez be guru hori zalantzak argitu eta askotan ez dialako sentitzen seguru telefonoa ero internet erabiltzerakoan eta gainera eixaue galdeketan familixako erola lotziatik, orduan apur bat horieten digital hori murrizketia. Adierazi duten bezala, adinekoen kopuru handi batek oraindik ez du interneta erabiltzen, eta ez dira sarez baliatzen. Ikasleek ezinbesteko ikusten dute adinekoek teknologiaren egoera berri honetara egokitzea, digitalizazioak duen onurak aprobetxatu ditzaten. Proiektu honek adinekoei nahi zerbitzu eskaintzen ari diren ikaslei onurak sortzen dizkiela adierazi digute. Atzenean proiektu honek aporte egin duzkuna da satisfakzio hori ez ikustia bihar hori dauela eta benetan lagunketan gabitzela eta atzenean gu batzera gatoz eta gure ondarrale hori guru jare, orduan ez gara teknologian adituak, baina erabiltzaile gisa dakun esperientziatik eta natibo digitalak izan da, gure ezagutza hortatik gure adinekoi gure xau transmitibu urbiltasun eta aditasunetik guk dakigundan ez. Arreta eskainiko duten ikasleak 2022an prestakuntza bere emateko aukera izan zuten. Honela, 8 saioko prestakuntzak egin zituzten, adinekoi sare sozialen eta internetaren inguruko zalantzak argituz. Proiektuak izandako arrakasta ikusita, jarraipen ematea beharrezkoa ikusi dute. Politika gaietan atzo gurean izan genuen Idoia Zegotita Bengoa talaia feministako kidea. Urteroko behin betiko dosierra osatzeko bidean elkartuko dira larun bat honetan horiretan. Entzun dezagun. Inguratzen gaituen errealitateari azkenean betaurreko feministetatik begiratzea eta bertan eragile, mugimendu feministako unibertsitatean ari direnak, sindikatuan, kulturgintzan eta oro har herrigintzan, hau da, han eta hemen ari garen emakume feminista, independentista eta soberanistak elkartu eta pixka bat begiratzea denen artean eta eztabaidatzea zer gertatzen ari den gure herrian.
Akaso bi momentutan berezia izango litzateke, batetik formatuagatik, izan ere gertakizun batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala, eta bizipen batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala, baina hori bada nolabaiteko aitzakia bat, gertatzen ari denaren inguruko datuak eta bestelako irakurketak plazaratzeko. Eta beste bigarren puntu berezitasuna izango litzateke feminismotik egiten dugula, aintzat hartuta guretzat emakumeen bizipenak oso termometro ona direla, hau da normalean, ez dakit, bizitza garestitzen denean, gu gara biziraupenerako estrategia pentsatzen ditugunak, edo privatizazio bat ematen denean, albokalteak ere guk nabaritzen ditugu lan gehiago egin beharraz ez, eta hortik abiatuta pentsatzen dugu, guk badaukagula nolabaiteko begirada zorrotza eta kritikoa azterketa hau egiteko, eta hori da abiapuntua eta nolabait esateko bizioa. Ekonomian, Eusko Jaurlaritzak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiek 10 puntuko dekalogoa aurkeztu dute asteazken honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko lehen sektoreari babesa eta laguntza emateko konpromiso zehatzekin. Erronka horietan erakundeok parte gara, eta ez gaude prest sektorea osatzen duten gizon emakumeen zailtasunak eta beraiek zailtasun hoien aurrean bakarrik usteko. Are gehiago esango nuke, lehen sektorearen erronkak, euskal gizartearen erronkak ere badira, eta aspaldi genekarren hausnarketari abiadura eta bultzada berri bat ematea adostu dugu. Inauteriek kaleak bete dituzte Altsasun, gerturatu gaitezen festara. Ospakizunak goizetik hasi baziren ere, gauez iritsi ziren Altsasuko inauteriak, katarsi kolektibo bat non altsasuarrek 100 landa iragan bati begiratu zioten ordu batzuetan. Naiz eta Momotxorro protagonista izan, Altsasuko maskaradan beste pertsonaia asko daude, batzuk izen propioarekin, ala nola Maskarita, Juan Tramposo, Sorgina, Akerra edo Martxingaizto, irudimen zautxe batean, sailka ezinak diren beste batzuekin batera. Izan ere, 1982an berreskuratutako ospakizun honek bere errotze herrikoia erakutsi zuen, urtero gaindituz. Are gehiago, Altsasuko nortasun ikur bihurtu da. Oso bizirik jarraitzeaz inauterien batzorde arduratzen da. 2012an interes turistikotzat jotako festa honen bultzatzaile eta enbaxadoreak. Momotxorro talde bat izan zen hiriko kale nagusiak zeharkatzen. Irteera Zelandatik egin zen, lehen odolaren errituala ospatu zen lekutik. Beste ritmo batean, Sorgina mordoa zijoan Akerraren inguruan. Maskaratxoak ere ez ziren falta, gutxi batzuk, buru gainean zimurtutako eta lepoan eta gerrian esitutako gainazal batekin estaltzen zirenak, aurpegia puntatxo batekin ezkutatuz, ia inork eraman nahi ez duen burka moduko batekin. Zumakarregi plazan ohikoa den akelarrea dantzatu zen gaua amaitzeko, dantzarimako Sorginek udaberriko sua sentitzera gonbidatu zuten. Gaur garizuma hasten bada ere, Altsasun ez dira bukatutzat ematen Don Karbalen omenezko ospakizunak, eta larun batean bueltatuko dira pinata inauteriekin, jai honen hiriko aurpegiarekin. Araban aldekoa ipuin literarioen nazioarteko jaialdia aurkeztu dute, adixetasunei. Aldekoa ipuin literarioen nazioarteko jaialdiaren lehendabiziko edizioa aurkeztu da Gasteizko Ignazio Aldekoa kulturetxean. Arabako Foru Aldundiak bultzatutako jaialdia, martxoaren 13tik 16 ospatuko da. Araba ipuinen munduan erreferente bilakatzeko helburuarekin. Jaialdiaren programa irakurketan interesa daukan edonori zuzenduta doa, tailerrak, hitzaldiak eta irakurketak eskainiz.
Ekintza hauek, euskal zein nazioarteko ipuingintzan erreferente diren sortzaileak bideratuko dituzte. Eloi Tizon, Maria Zunlanda, Aixa de la Cruz, Arkaitz Kano, Benize, Pedro Ugarte eta Joseba Sarrinandia izango dira. Hitzaldietan, taileretan edo irakurketetan parte hartuko duten sortzaileak besteak beste. Martxoaren 13an emango zaio jaialdiari hasiera Gasteizko Unibertsitate pabilloian. Nagore Fernandez, Marijo Lasiregi eta Irati Majueloren solasaldiarekin. Jaialdiaren beste ekitaldi guztiak Ignacio Aldekoa Kulturetxean egingo dira martxoaren 16 arte. Jardueretan parte hartzeko izen eman behar da webgunean. Kultura alorrean amaitzeko ezin aipatu gabe utzi Irulegiko eskuari buruzko azken berria. Interes kulturaleko ondasuna izendatu dute. Nafarroako gobernuak gaurko bilkuran Irulegiko eskua interes kulturaleko ondasuna izendatzeko erabakia hartu du. Pieza hau Kristo aurreko lehenengo mendearen hasierakoa da eta orain arte ezagutzen den euskarazko lehen dokumenturik zabalena eta osatuena da. Babes handiko ondasun ezoikoa. Irulegiko eskua modu individualean babesteko beharra bermatzen duten arrisku detektatuen artean piezaren fintasun materiala dago. Kontserbazio baldintza espezifikoak eta iraunkorrak eskatzen ditu, bai eta kontserbazio egokia bermatuko duten etengabeko mantentze lanak ere. Prebentzio neurri horien artean dago aldi baterako esposizioetarako mailegua kontrolatzea, arrisku larrian jartzen badute. Hoy en sesión de gobierno se ha aprobado un acuerdo por el que se declara bien de interés cultural como bien mueble la mano de Irulegi. Es el primer bien mueble arqueológico declarado BIC. Pieza 2021ko ekainaren 18an aurkitu zen, Irulegiko aztarnategian. Indusketa eremua Irulegiko Basa Kastroari dagokio, zehazki Harresien barruko gela eremuari. Gune arkeologiko hori Irulegiko multzoa izenekoa, Foru Gobernuak interes kulturaleko ondasun izendatu zuen 2023ko apirilaren 26ko erabakiaren bidez. Azkenik, nabarmendu behar da eskua berezia dela, bai euskarriaren tipologiari eta morfologiari dagokionez, bai erabilitako inskripzio teknikari eta inskripzioaren hizkuntza ezaugarriei dagokienez. Eta horrek pieza paregabea bihurtzen du Nafarroako historiarako. Azken berri honekin heldu gara buletinaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere informazio gehiagorako badakizue. Sartu amaika.eus atarian. Arratsalde ona pasa.